Euskaltzaindiaren eta IEren arteko akordioa guztiz estrategikoa da guretzat. Alde batetik horrek ahalbidetzen dio Euskaltzaindiari testu masa handi bat izatea, batez ere bere lan linguistikoetan eta abarrekoetan. Baina bestetik, baita ere sustapen lana egitea. Askotan, bokazio eta batez bere literatura eta sorkuntzaren ikuspegitik, bokazioak sortu ez ezik, gero mamitu, moldatu eta sustatu egin behar dira. Eta hor mentoretza programak eta sariak hor izango ditugu eskura. Eta nola ez, Euskaltzaindiak gizartetik eta idazleengandik jasotzen duen hori, gero sistematizatu eta gizarteratzen duen hori, ere guztion mailan eta guztion eskura jarriko dugu. Beraz, guretzat Euskal Idazleen Elkartearekin bat egitea, garrantzitsua, azpimarratzekoa, ez da gauza berria, ja aldez aurretik esperientzia badugu, baina honek berresten duela lehendik egindakoa eta etorkizunari begira jartzen gaitu. Euskal Idazleen Elkarteak eta Euskaltzaindiak sinatu berri dugu hitzarmen bat, hurrengo 4 urteetarako, eta lan ildo nagusi batzuk finkatu ditugu. Adibidez, sorkuntzaren alorrean badaukagu gogo sendoa mentoretzak antolatzeko. Zertarako mentoretzak edo norentzat? Batez ere, idazle hasiberrientzako eta idazle gazteentzako mentoretzak. Euskaltzaindiak aspalditik antolatzen dau asko ezariketa, gaztetxo indartzuen testuak irakurtzeko gozamena izaten dugu, eta penagarria da sormen indar hori lausotuta geratzea gidaritzarik edo bide lagunik ez dagoelako. Orduan, hortik hasteko asmoa daukagu. Sorkuntzaren alorretik aparte, sinatu dugu sustapen eremuan garrantzitsua deritzogun ekimen bat. Egatz aldizkaria, Euskal Idazleen Elkarteko Egatz aldizkaria digitalizatu eta Euskaltzaindiaren webgunean zintzilikatzeko bertako edukiak edatzeaz aparte, erakunde biei ikusgarritasun sortzaileagoa emango digulakoan. Eta gainera, baliatuko ditugu Euskal Idazleen Elkartearen bidez sortzen diren materialak, promozio materialak, sustapen materialak, divulgatiboak, geuk ere, geure euskararen erreferentzia korpusa lantzeko orduan oinarrizko material gisa. Guretzat oso garrantzitsua da hitzarmen hau sinatzea Euskaltzaindiarekin, ez da noski lehenengo aldia, aspaldikoa da gure bi erakundeen arteko elkarlana, eta gaur hemen nolabait elkarlan horretan sakontzeko hitzarmen hau sinatu dugu. Besteak beste guretzat oso garrantzitsua da hitzarmen honen barruan nolabait fokua jartzea ere gazteengan eta idazle hasiberriengan. Azken batean haien artean eta belaunaldi berrien artean euskara sustatu eta literatura bultzatzeko, eta gure aldetik behintzat hortan indar egin nahi dugu, nolabait gazteak eta idazle hasiberriak bide horretan laguntzeko, bultzatzeko eta nolabait literaturak eta euskarak aurrera egin dezaten.